Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Adar bakar bat hiltzeko modurik ziurrena lepoan jotzea da! Heriotza! Heriotza! Bakarraretza! Gu ere basoa gara, eta basoarekin hilko gara. Lehena, oliasko erbi! Euneko 50 oliasko! Euneko 50 erbi! Euneko eroi! Gidari bila? Beti bizi nahi izan dut abentura bat. Hori da! Harrapatu! Korri! Hopper oliasko erbia! Urriaren 28an zinemetan baino ez! Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Aurrenekoz batasun sindikal gabe deitua. Euskal Autonomia Erkidegoan Bizkaikoa da berritu gabe dagoen hitzarmen bakarra. Asteartean bilduzten negoziazio maila, baina atzen akordiorik izan sindikatuen eta patronalaren artean. Komisiones Obrerasek, ELAK eta LABek eramandako proposamena baztertu zuen patronalak. Sindikatuaren ustez, enpresan ordezkariak ez dira gai langileen aldarrikapenen mailako proposamen bat aurkezteko, patronalaren soldatak eskaintzak ez duelako langileen erosahalmena bermatzen. Kaixo guztioi, eguerdion, ongitorriak, gurean gaur magazinera. Aurriak 27 ditu. Durangora goaz, jarraian, bertan baitago Aiara de Urreta lankidea, bertan aipatu dugunez, Komisiones Obrerasek, LAB, UGT, SEKA eta CGT eta CNT sindikatuek deituta grebagunak. Gaur, eguerdion Aiara, nolako ezaten ari da, jarraipena? Bizkaiko metalgintzan greba eguna dute gaurkoa. Lan hitzarmen negoziazioa desblokea eskatzen dute eta gaur, bihar eta azaroaren birako grebak deitu dituzte sindikatuek. Hori bai, ez da egon batasun sindikalik. Izan ere, LAB, Komisiones Obreras, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek batetik protestak deitu dituzte eta bestetik ELAK sindikatuak. Hala, gaurko egunean, gehiengo sindikalak protestak egin ditu Durango aldean eta bestetik ELAK dituta Erandion egin dituzte protestak. Hori bai, grebak jarraipen zabala izan duela adierazi dute eta gainera aditzera eman dute. Aurreko grebetan baino jarraipen zabalagoa izan duela grebak. Gure datuen arabera jarraipena oso ona izaten ari da. Aurreko greba 3 egun baino handiagoa izan alko genuke, behintzat hainbat enpresetan. Durangaldean gaude goizeko 5 eta ikusten denez Durangaldea ia oso aitzita dago. Ordun jarraipena Durangaldean esan algenuke erabatekoa da. Gero beste enpresa potente eta garrantzitsuenetan ere jarraipena oso ona izaten ari da. Adibidez Nemak enpresan, Artetxe enpresan ez da gaur produkzioa aurrera aterako, Tekunin ere jarraipena oso ona, Difen, Ormazabalen aurreko greba baino handiagoa izaten ari da jarraipena, orduan beraz zentzu horretan oso pozik.
Lehen horretan ikusi genken modun, Googleako piketeroak egon gara Azua eta Erando inguran, eta hor mugimendu oso gutxi zegoen, eta ikusi duguna da, jarraipen zabala zegoela, piketea mugitu den lekutan, ez? Eta lehen horretan heldu zaigun informazioa ere, ikusi genke jarraipen zabala eukitzen ari dela berriro be, Bizkaiko metaleko grebak. Orduan, ikusiko dugu eguna aurrea doan einean, hau konfirmatzen den. Baina esan ezakegu, Bizkaiko metaleko grebak berriro ere erantzun zabala euki duela. Goizean goiz izan dira pikete informatiboak bai Durangon zein Erandion, Aiara zu Durangon izan zara, zein da sindikatuen balorazioa? Goizean goizetik 100 langile elkartu dira Durango aldean eta Erandion. Durango aldean adibidez, Mañabian, Ermuan, Berriz eta Abadiñon hainbat pikete informatibo egin dituzte, LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek deituta, eta bertan 11 telebista egonda eta tentzione batzuk egon dira. Izan ere, ertzainek langileak atziki eta inguratu dituzte, eta egoera horrera sindikatuek salatu dute Jaurlaritzak ertzainak bidali dituela grebarako eskubidea ekidin nahian. Giroa lasaia izan da, azkenen pikete informatibo lasaiak eta pazifikoak izan dira, baina bai egon dira tentsio momentu batzuk ertzaintzaren presioa dela eta betikoa azkenen pikete informatiboa lasaian izan dugu egin, baina azkenen Eusko Jaurlaritza bidali du ertzaina saiatzea gure greba eskubide hori ekiditzen nolabait. Baipatu dugu metalgintzako langileak grebara jo dutela, Bizkaiko metalgintzako langileak hain zuzen ere erosa ahalmena mantentzeko soldataren igoera eskatzen dutelako, baina negoziazio bidez momentuz ez dute hori lortu, baina ez da hori bakarrik, beste aldarrikapen batzuk ere badituzte, Aiara. Bizitzaren garestitzeari aurre egiteko soldatak eguneratzea eskatzen dute. Bizkaiko metalgintzako langileek 10 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen, baina sindikatuek salatu dute Feben patronalak negoziazioa blokeatzen duela. Aste honetan berriro bildu da negoziazio maila eta patronalak 14% soldata igoera proposatu die langileei 4 urteetarako. Hala ere sindikatuek adirazi dutenez horrek ez du bermatzen langileen erosahalmena eta horregatik adirazi dute patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitzen duela. Hala ere sindikatuen aldarrikapenak haratago doaz, izan ere besteak beste eskatzen dute malgutasuna, ordutegiak murriztea, subrogazioa handitzea eta aldi baterako erregulazio espedienteak txikitzea. Egoera horrela, urriaren 27-rako, urriaren 28-rako eta azaroaren 2-rako grebak deitu bituzte sindikatuek Bizkaiko metalgintzan. Eskerrik asko, Aiara, horixe gaurko egunak, greba egunak Bizkaiko metalgintzako sektorean eman duena, aipatu bezala beste greba deialdi batzuk ere izango dituzte astean zehar eta hurrengo asteetan ere. Araban berriz, ELA eta LAB sindikatuek bigarren greba eguna dute gaurkoan, lan hitzarmena eskatzeko salatu dute patronalek eta instituzioek zaintzaren privatizazioa bultzatzen dutela eta hitzarmen duinak exigitu dituzten ere García. ELA eta LAB sindikatuek 2 eguneko greba egin dute lan hitzarmena eskatzeko. Otsailetik mahai negoziatzailea blokeatuta dago eta patronalaren zain daude. Izan ere, hurrengo astean elkartuko dira, baina ez dute oraindik jaso patronalaren berririk. Arratsaldeko 5etan gonbidatu egin direla politikariak, ez? Eta hor benetan ikusiko dira, benetan interesatzen zaie batez ere partidu batzu nun, ez? Hasiten zaien hauan adinduen egoitzetako proiektuetaz eta holan, gonbidatuta daude bihar, benetan agertzen diren edo ez. Eta hor ikusiko dugu benetan interesa duten ala ez. Eta bezalatuta, Gasteizen bertan, epaile batek kautelazko neurriak hartu ditu Askabidek duen klinikaren aurrean abortuaren aurka protestak egiten dituztenen aurka. Aurrerantzean, ezin izango dute osasun zentroa dagoen lekutik 100 metrora gerturatu. Hilabete hasieran, Donostiako epaitegi batek hartutako erabaki bera hartu du orain Gasteizeko epaitegiak, eta Askabidek egindako salaketa aintzat hartu da. Nerea, konta eguzu.
Gasteizko epaitegiko Maria Eneida Arbaizar epaileak berretzi du klinika bateko atean abortuaren aurkako protestak egitea debekatuta dagoela. 100 metroko urruntze agindua ezarri die protesta antiabortistak antolatu ohi dituen 40 días por la vida elkarte ultrakatolikoari. Euskal selekzioek oraindik ere bide luze egin beharko dute ofizialki lehiatu ahal izateko. Baita surfekoak eta euskal pilotakoak ere. Atzokoan EAJak eta PSOEk kirolaren legearen inguruan lortutako akordioa aurrera pauso handi bat dela diote federazioetako arduradunek, baina aitortu dute zaila izango dela aurrerantzean egin beharreko bidea. Ondorioz, Euskal Herriko instituzio eta eragilei honako eskaera hauek egiten dizkiegu. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Nik uste berez akordioa aurrera pauso bat badela, eserri izatetik zerbait izatera badaloko aldea, baina hor pixkat aztertu beharko lirateke baldintzak eta zehatzago, batez be zer gertatzen den Nafarroa eta iparraldeko pilotari, surflari edo kirolariekin. Baldintzak badira, EAen bizi direnak bakarrik lehiatu ahal izango direla selekzioaren izenean, ez dakit, hor nazio ikuspegi batetik, ez dakit zenbaterainoko aurrera pauso izango litzateke. Eta kirolekin jarraituta, Joseba Ostola Zaharri jasotzaileak kirol honetan hasteko gako batzuk eman dizkegu. Begira. Utza aurrean, ez. Kolokau. Oin kolokau? Vale. Oin. Oin, venga. Vale. Beste jasoaldi bat izango litzake hola, ez? Mira. Eta badator bueltan, Nafarreway saioa Hamaika telebistara, laster ikusgai izango duzuelako 3. denboraldian, Nafarroako hainbat txoko ezagutzeko aukera izango duzue, bertako protagonistekin, eta gainera lekuko aldaketarekin dator 3. edizio edo denboraldi hau, hain zuzen ere, Anabel Arraiza izango delako aurkezle, eta pantaiaren bestaldean daukago, eguerdion, Anabel? Aixo, hemen gaude, bai? Beno, atzera kontaketa hasi da dagoeneko, ezta? 3. denboraldi honetarako, zer topatuko dugu 3. denboraldi honetan? Bueno, azkeneko 2 denboraldi eta ikusi duzuenari helduz, Nafarroako hainbat herri eta txoko ezagutu dituzue Jasminekin, eta Nafarroa oso handia denez, eta badagolako zer ikusi eta zer ikasi, Nafarroa ezagutzen jarraituko dugu, eta oraingoan, ni izanen hauzue bidaide edo bide lagun, bai.
Aipatu duzun bezala, ez da, bi denboraldi dagoeneko, baina 3. honetan ere, oraindik ere gelditzen direla txokoak ezagutzeko, eta jendea ere protagonista horiekin batera ezagutzeko. Ez dakit zerbait aurreratzerik duzun? Aurreratzerik, dagoeneko egin ditugu ja zenbait bisita, bizilagun ezberdinekin egon gara. Nafarroa badakizuen bezala, basamortua badugu, baina eskipistak ditugu orduan, iparretik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera hainbat herri ezberdinetan zenbait bitxikeri eta ohitura berezi deskubrituko ditugu. Aipatu dugu, Jasminen lekukoa hartuko duzula, gidari lanetan arituko zarela, gogotsu zaude? Bai, Jasminek bazuen bere alde hori, kanpotik etorritakoa denez, ez zuen ezagutzen. Eta ni nafarra naiz, eta ni Jasmin baino zarrago ere bai, baina gauza asko ditut oraindik deskubritzeko Nafarroan, eta zuen konpainiarekin eginen dugu hori. Horixe, denak batera, Nafarroa deskubritzeko aukera izango dugu, aipatu bezala Nafarrogei saioaren 3. denboraldia hastear delako, azaroren 1. aurrera ikusgai izango duzuelako 10 Amaika telebistan, eta noski amaika.eus webgunean ere Naieran Anabel, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bain zuzen ere, aurrera pentsiki batekin utziko zaituztegu. Kaixo, Anabel naiz. Hemenago, Amaikako lagunen dei baten zai. Ze nahiko dute oraingoan. Laster jakinen dugu. 3. denboraldia? Bale, bai. Banoa. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroaren 3. denboraldiaz gozatzera. Guazen! Eta kultura alorrean, euskal kulturaren transmisioan eragiteko asmoz, euskarazko Amaika kulturen manaldia eskainiko dutu sormene jaialdiak Galdakaon azaroaren 10-tik 13 bitartean. Amatasuna, sorkuntza eta euskara izango ditu ardatz. Udazkeneko sormenen amatasuna, jarri dugu amatasuna sormena euskara eta transmisioa galduko ditugula. Transmisioa eta euskara dira gure lan ildo eta ardatzak egiten dugu guztian, sormena ere bai, eta horri gehitu diogu amatasuna. Zergatik ikusi dugulako azkeneko urteetan asko plazaratu direla amatasuna, sorkuntza eta euskara harikatzen dituzten kultur proposamen. Dara matzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzaren ondoan. Eta Galdakaon bertan ere beste hitzordu bat, baina honakoa, asteburu honetan musika bizian estaturik gabeko nazioen taldeen kontzertuak izango dira ikusgai. Andra Mari dantza taldeak antolatuta, beste behin, Jon Eguzkiza, emango dizkigu zaitasunak, kaixo, eguerdion. Ezakite entzuten dugun ondo, Jon, zuk entzuten gaituzu? Bai, nik ez dut entzuten, Bai, saiatuko gara berriro ere zurekin konexioa berreskuratzen, arazoak izaten ari garelako audioarekin, Jon, itxaron pizka bat eta jarraian gara zurekin ez da bezala Galdakaon 2 jaialdi, eta gauza gehiago ere, azken Arrok Festival jaialdiak ekainaren 15-tik 17 bitartean ospatuko delako, datorren urtean bai, baina dagoeneko, Gasteizko Mendizabaleko esparru tradizionalean izango den jaialdiak, baditu iragarrita zintzuk izango diren kontzertuetako batzuk. Iggy Pop, Razin eta Lucinda Williams izango dira 2023ko azken Arrok jaialdian ekainaren 15-tik 17 Mendizabalan izango da, eta urriaren 28-tik aurrera sarrerak salgai egongo dira. Aurtengo berrikuntza gisa jaialdiak gazte bonua jarriko du 15 eta 23 urte bitarteko publikoarentzat. 14 urtetik beherakoentzako sarrera doakoa izango da.
Eta musika gehiago, Bime Pro musikaren alorreko profesionalen topaketak 10. urte mugara heldu delako aurten, eta herrialde ugaritako 4.500 lagun baino gehiago espero dituzte gaurtik larun batera bitartean 10 urte horiek ospatzeko. Bilboko Euskalduna Jauregian egingo dituzte sektorentzako saioak, hitzaldiak, tailerrak, eskola magistralak, eta modu paraleloan hiriko 11 txokoetan doako 60 kontzertu baino gehiago izango dira. Eta musika ardatz, gaurkoan ere, nola ez, musika zuzenean saioan. Koldo Otamendi dugu pantaiaren beste aldean, saioaren aurkezlea, eguerdion. Eguerdion, Leire. Bueno, Merina Gris taldea gaurko protagonista. Nortzuk dira Merina Gris? Alaxe da. Merina Gris taldea bere identitatea izkutuan gorde duen musika talde bat da, eta gu ez gara izango hemen hori desbelatu denak. Baino, beraiek, Sara, Pascal, eta Julen dira, eta 2020-21 urtetik ari dira martxan. Ezagutzen ez duenarentzat oraindik, zenolako doinuak ditu taldeak? Bueno, esan daiteke taldeak bi iturrietatik edaten duela, ez? Alde batetik ohiko rock o pop giroak badira diskoan, bateria, gitarra eta basua egindakoak, eta bestetik ere badira elektronika giroak, hau da, teklatuak, samplerrak eta sintetitza horekin egindakoak. Musikalki anitza da aterauten diskoan bestelako askotariko doinuak entzun daitezkelako, eta hoberena norberak entzun eta gustoko duen ikustea. Aipatu duzu 2021ean sortutako taldea dela, baina dagoeneko esan daiteke aski ezaguna ere badela, eta jende batean sarei esker izan da hori. Bai, alaxe da, taldeak izan du nolabaiteko estrategia bat diskoa plazaratzeko orduan, ez dute diskoa atera eta gero kantuak banan-bana zabaldu, baizik eta kantuak atera dituzte lehenengo, singleetan, audio pistetan edo bideoetan batez ere, eta gero kantu guzti horiek bildu dituzte vinilo batean, Zerua orain izenpean eta ondela hilabete pare bat argitaratu dena. Eta hain zuzen ere, urte honetan eta batez ere udako partean, kontzertuak ez dira falta izan euren agendan, eta baita ere ez, datozenak larun batean bertan ere izango direlako hemendik hartu. Bai, alaxe da, taldeak uda beroa izan du, kontzertu esente eskaini dituzte, uda honetan kontzertuak borborka egon dira, pasaden urteetako debekuak, baldintzak gutxitan, eskasetan egindako emanaldiek alde batera utzi dira ja, eta uda honetan zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izan dugu eguneko unean, eta bide horretan Merina Gris uda honetako talde esanguratsuenetako bat izan da, ez? Kontutan izan behar da, talde berria dela, egitasmo berria dela, eta taldekideen esanetan, 30 kontzertutik gora eskaintzea talde baten lehen urtean eta lehen diskoarekin gauza handia da, eta Merina Grisek lortu du. Areto txikietan izan dira, festivaletan aritu dira, herriko jaietan, eremu guztiak ikutu dituzte, eta esango nuke hau ibilbide luze baten abia puntua dela. Eta aipatu bezala, lehen ere esan dugu Bime Festivala ospatzen ari dela Bilbon, larun batean, doainik ikusteko aukera izango da gainera, baina horretik hori bai musika zuzenean saioan, sakonean taldea ezagutzeko aukera, gaurkoan, 10etan beti bezala, Koldo Otamendi, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei. Bain zuzen ere, musika zuzenean dakarrenaren aurrera pentsiki batekin utziko zaituztegu. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sebe zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria.
horixe aurrera pentsoa, eta jarraian, tarte baten ostean itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin, ekonomia gaiak gaurkoan ardatz, Jon Bernat Zubiri, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ekonomialariarekin orain arte. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, sere zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Zure errua garren urtean Gasteizko emakumeen etxea jaio zen, jabetze feminista individuala eta kolektiboa bultzatzeko gunea da. Hainbat proiektu eta ekimen feminista biltzen ditu eta urtero egitarau zabala eskaintzen die herritarrei. Aurten gainera beste aurrera pauso bat eman du eta emakumeen etxeko logotipoa berritu du. Irudi berri honekin gune feminista inklusiboa eta irekia dela islatu nahi du. Erramintza desberdinen bitartez, programazio eta espazio desberdinen bitartez, sareak jostea jabetze feminista hori
laguntzeko. Erreferentea izan nahi du proiektuak ekimen feministentzat edo hiriko emakume eta kolektibo feministentzat, baina oraindik ere lanean dihardugu eta poliki helburuetako bat ere hori da. Gasteizko emakumeen etxea 3 taldetan banatu dezakegu. Zerbitzu eta baliabideak, bertan aurki ditzakegu almanake morea, kanbalatze feminista edota ikerketa feministen erakusleioa besteak beste. Topaguneak berriz etxegunea, solasaldi feministak eta amen artean biltzen ditu. Eta azkenik jabetze feministarako eskola ere Gasteizko emakumeen etxean aurki dezakegu. Se da orientación, asesoramiento y se informa un poco sobre derechos laborales de las trabajadoras del hogar y también hay una parte de asesoramiento en extranjería, ¿vale? Sobre todo porque vienen muchas mujeres que igual están cerca ya de los 3 años para poder regularizar su situación. Y hacemos algunas actividades como talleres también grupales de empoderamiento en el que hablamos, por ejemplo, del derecho a paro que se acaba de aprobar recientemente o cómo hacer nóminas o bueno, pues este tipo de cuestiones que son importantes para las trabajadoras de hogar y de cuidados. Otra forma de mirar la violencia sexual en la infancia, otra forma me refiero más allá de la lectura víctima-victimario que estamos acostumbradas, ¿no? Sino pues a algo un poco más amplio. Tiene factores que están alrededor pululando, como por ejemplo qué significa pues, qué papel hacen las criaturas a nivel social, etc., ¿no? Es el intento de salir o de explicar cómo salir un poco del rol de víctima, siempre pues encontrando, yo no digo hay que salir del rol de víctima, no, sino encontrando un equilibrio. 25 emakume bolondresek lan egiten dutela hemen, bakotxa hilabetean behin etortzen gara, 2 orenez ematen dugu zerbitzua, eta 1600 liburutik gora ditugu hemen, emakumeen esku, eta gizonen bat ere, nahi balin badu, baina bereziki emakumeei zuzendutako liburutegia da, eta liburutegi feminista. Ekimen eta ekintza hauekin guztiekin feminismoa sustatzea eta erreferente bihurtzea zenbait kolektiborentzat da Gasteizko emakumeen etxeko helburua eta zabalik dago edozein pertsonarentzat. Egunero legez, eguneko elkarrizketaria irekiko diogu. Eta horretarako gaurkoan gurean dugu, Jon Bernat Zubirerrei, ekonomialaria, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea ere, ongi etorri. Ongi etorri. Beno, azken ordutako berria ere badelako galdetuko dizugu. Hain zuzen ere ez, energia krisi betean, energia konpainia handiek irabaziak bikoizten ikusten ari garelako, Iberdrolaren datuak atera ziren atzokoan, hain zuzen ere ia 130ko irabaziak handitu dituelako, 9 lehen hilabeteetan, zenolako irakurketak egiten duzu egoeraz? Bueno, hor dago egungo gatazka nagusia, alde batean jendean bizi maila kaskartzen ari da presioen gorakadaren ondorioz, bereziki energia presioen gorakadaren ondorioz, eta kontrako efektua sortzen dauen inflazio bera da fakturazioari igotzea eta konkretuki energia oligopolioaren fakturazioan igoera eta beren etekinak asko handitu direla. Orduan, hor sortzen ari dan egoera, badago eredu desberdinak hori kudatzeko, adibidez, Frantzian argita garbi ikusten da, soldatak igotzeko eta enpresa handiei zerga berriak esartzeko eskaera, eta beste aldetik, beste eredu apurtxo bete kontrako izan dira, Espainian ikusten duguna, esarri direla zerga berriak, esarri direla pentsioak eta soldatak eguneratzeko klausulak, eta erdian, dakogun gure Euskal Herri txikian, apurtxo bete Frantzian aldean kokatzen ari gara oraindik, hau da, ez dira zerga berriak iragarri, ez dira oligopolioaren gaineko neurriak onartzen edo trabak jartzen dira, ez bakarrikoren, bizik eta ondela hilabete batzuk baitare, orduan, nik uste dut historian finkatu behar dara posizio bat, herri gisa, kasu honetan, justizia sozialen alde eta krisi energetiko neri aurre egiteko
eraginkortasunaren bidezko politikaren bidez. Energiaren prezioaren handitze horren ondorioz etorri da handi batean inflazioa, bizitzaren garestitze orokortu hori, eta horren aurrean ez da hainbat dira sektoreak eskatzen hitzarmenen negoziazioan soldaten eguneraketa bat KPI-aren araberakoa, ikusten ari gara gaurkoan adibidez Bizkaiko metalgintzako sektoreak grebara deitu duela. Bai, sektore asko dauz hitzarmenaren negoziazio bete-betean, aldi batean lan erreformari esker hitzarmen sektorialak indartu direla eta beraien klausulak sendotu dira baita ere, baina gero egoera konjunturala edo inflazioaren ondoriozko bizi maila eskarteko langileria ez izateko betiko paganoa, betiko ordaintzen duena, krisi garaiak, aurreko krisian bezala eta aurreko hamarkadetan gertatu zen bezala. Orduan, metalgintzan gertatzen ari dana, nik uste dute interesantea dela, ez da sektore oso produktiboa da, oso nazioartekotua, eta langileria kasu honetan batasun maila altuago batearen bidez, klausulak eta soldataren eguneratze duin bat lortzea espero du. Testuinguru honetan, aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak datorren urterako aurrekontuak, 14.000 milioi euroren langa gaindituko duela, lehen aldiz horixe da azpimarratu duten ideia nagusia, nola baloratzen dituzu? Bada, burtu beta azpiazun marmotaren eguna, beti azten gara puntu berean. Urtero dira betiko aurrekonturiko berenak, betiko altuenak. Trampa txiki bat dago kasu honetan, urteko aurrekontuak oso konservadoreak izan ziren, eta gero aurrekontu exekutatuak urte amaieran aurreikusten dana, edo urte amaieran egongo dira aurrekontuak asko saltuagoak izan dira. Europako funtsak ez ziren kontutan izan iazko aurrekontutan, eta gero fiskalitate, zerga bilketa igo da inflazioaren ondori. Orduan, ez da konparatu behar iazko aurrekontu proiektuarekin, baizik eta iazko, aurton 2022ko aurrekontuak exekutatuarekiko dauen aldea, eta ez dau alderik. Orduan, dira aurrekontu oso kontserbadoreak, kasu honetan, ez dira eguneratzen partidak, batzuk bai, baina gehienak oso gitxi eguneratzen dira, eta gobernuak jolasten dugu, bi aurrekontu teorikoen beren iragarpena iazkoa eta urtengoa, eta beraien ikuspegi nominal batetik, baina ekonomian ez du horrean kalkulatzen gauzak, eta aurrekontu hauen benetako bilakaera, kontserbadorea da, ez dago egoerarik zentsu honetan ikuspegi orokor batetik. Orduan, justu grabea dela, eta gainera, badago salde asko, eta ikusiko dugu bihar zerako aurkezpena egiten du Azpiazu jaunak legebiltzarrean, baina langile publikoen eguneratzea oso basua izango da, 1,5%koa oso basua. Aurtengo inflazioarekin 1,5%ko eguneraketan, Nafarroan 3 izango da, Espainian 2,5 eta 3,5 artean, ez dira ez da oso altuak, baina eske 1,5, sektore publiko greba edo mobilizazioak iragartzea sindikatuak, espero dugu, eta gero sektoreka eta komplexua da, baina osasungintzan, hezkuntzan, ez dira behar bezain beste, dekoguzen erronkei aurre egiteko iragarpenik egon, eta hori bai, autobideak, ibaian azpitik doazen tunel erraldoiak, eta kotxeen txako azpiegitura berriak, baina hori gure testuinguru honetan klimatikoa, krisi energetikoa, petrolean garestitza, nire ustez, begian da, Titanic batean gaude, eta Eusko Alderdi Jeltzalea da, goiko kabinan dauen, txapan edaten dauen oligarkia. Baina aurrekontu proiektu honek jasotzen duenez, gastu sozialerako bideratuko da 10 eurotik ia 8 gastu sozialera. Hori betiko trampa da, bai, esketan da gastu soziala, eren bat osasungintza da, eta laurden bat hezkuntza. Orduan, hor dekozu, osasungintza Kiron eta Igualatorioko konbenioak osasun pribaturako bada soziala, eskola elitistak ez eskola itunpeko eskola guztiak, baina segregatzaileak direnak eskola bunker horiei dirua emotea, bada politika soziala, bada gastu soziala, claramente ez. Orduan, izendapenak jarri barik, baina argita garbi dago, horre finago jokatu behar du gobernuak, eta, klaro, eske, autogobernua da autogobernu soziala, ze politika gogorrak, estatu politika, politika militarra, defentsa politika eta horiek, estatuak egiten ditu, orduan, hori betiko beste trampa
topikoa da. Testu inguru honetan ere indarra hartu du gizarte mailan aberastasunaren banaketaren eztabaidak, baina Euskal Autonomia Erkidegoan fiskalitatea aldatzeko momentua ez dela, horixe argi utzi zuen Azpiazu ekonomia ogasun sailburuak. Patronalak zuzen ere erabiltzen duen argumentu berbera erabilita, momentua ez dela ez, soldatak igotzerako orduan esaten duenean, konbentzitzen duela esango zenuke? Hemen bi aukera daude, nik uste dut Azpiazu politikari solvente badala, edo orduan, edo ez da insolventea eta formakuntza ekonomiko eskazadeko, edo gezurretan dau. Nik argita garbi, bi egoera daude, edo bi testu inguru daude ekonomian, hazkundekoak eta krisikoak. Nik ulertzen dut, krisia dagoenean, Espainiako gobernuak ondela bi urte egin zuen bezala, esatea ez dala momentua zergak igotzeko, zerga bilketa geisten ari da, langabezia igotzen ari da, igual ez da hor bai esalik ez dala momentua krisi garaietan, edo krisi aurreko garaietan, zergak igotzeko, baina hazkunde maila izugarri eukin dugun azken bi urte hauetan, eta bereziki aurtongoa, bada momentua zerga erreforma progresibo bat egiteko. Kasu honetan, gehien dutenei zergak igotzeko, eta kasu honetan, gutxien dekorienei zergak igotzeko. Ez que Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako aldundiek kontrakoa egin dute deflaktazioaren bidezko politikan. Zerga deflaktazioa egitea? Exentoa dauden familia xumei eserrez gitzitzea, ja exentoak dira, gehiengo langileria eta baita klase enpresari txikiak eta etekin apaleko enpresariei apurtxu bet opari fiskal txiki bat egitea urtean 50.000 eurokoa, eta gero, goi mailako errentak, errenta altuak, akzioak, etxe bizitzan errenta eta jende asko irabazten dauenari, 500, urtean 500 edo 1.000 euroko zerga murriztea edo opari fiskala. Hori da logikoa krisi baten atarian gaudean esaten dutenean, apalenei ezer ez emotea eta aberatzei opari fiskalak egitea, hori egiten du eskuineko politikaria dana, eta ez apurtxu bet herriaren alde eta gehiengo langilearen alde politika egiten duena. Testu inguru honetan ere lehendakariak proposatu du errenta paktu bat egitea, zeren kutsua hartzen diozu? Mahatma Gandhik esaten zuen esateko erariko berena egitea da. Urkullu jaunak asko hitz egiten du berba, oso ondo, lasai eta estiro, baina kasu honetan gero gatazka sektorial guztietan patronalen alde kokatzen da. Sektore publikoetan eta azpi kontratatutako non Eusko Jaurlaritza bezero publikoa da, ez dute esku hartzen langilerian alden edo adostasunak bilatzearen alde. Errenta paktua da Unai Sordo proposatzen duena. Hau da, benetako negoziazioak eta benetako bi aldeetako konpromisoak egotea. Hori da errenta paktu bat. Urkulluk esaten duena da, apurtxu bet, eta aspaldin egiten duena Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Alderdi Jeltzaleak, Espainiako ezkerreko politikaren olatua hartu, baina azken bagoian, baina ez zigon oligopolio energetikoari zergak, baina ez eguneratu aurrekontu publikoak lar, baina ez zigon zergak aberatzei. Badago testu inguru politiko bat, testu inguru politiko da hori, da gurean Hego Euskal Herrian Espainian dauena. Eta erabiltzea Euskal Autogobernua eta Euskal izaera propioa eskuineko politika finkatzeko eta eskerreko olatu hori sartzeko, hori da, berriro ere historiaren aurka eta zentzu amankomunaren aurka joatea. Pentsioak ere kolokan egon daitezke, behintzat erosa almena galtzen ari direla, salatzen ari dira, eta 10 urteko epean gainera aurreikuspenak dira langileen laurdenak hartuko duela erretiroa, eta bien bitartean lan munduan geroz eta zeltasun handiagoak daude beharginak topatzeko, batez ere sektore batzuetan. Zer egozten diozu egoera? Euskal pentsio sistema propioa gongo bazan, eguneratuko ziren pentsioak 1,5 edo 2an. Espainiako gobernuak eguneratu du pentsioak iazko batazbesteko inflazioarekin. Egia da, izan leikela 1.080ko pentsio minimoa, apurtxu bat aldarrikapen maksimoko aldarrikapen imposiblea zala, baina borroka horren ondorioz, benetako eguneratze duin bat lortu da, bai Euskal Herritar, bai Katalunia eta bai Espainiako pentsio den guztiei.
Langileak behar direla, langileak behar badira, eta ez da referentzia politiko oso egokia, baina Biden Estatu Batuetako presidenteak esaten zuen moduan, pay them more. Behar doa duzue langileak udako sasoiarako, nekazaritzan edo eustalaritzan edo etxeko zaintzetan, ordaindu gehiago. Eta etorriko dira lan horiek egiteko prest dauden emakumeak zein gizonak. Kontua da, gure duzu, eskubide bako eta oso soldata basuetan egotea egoera horiek. Eta horretarako, ez da bidezkoa eta arazoa ez da langile falta. Arazoa da soldata eskasak eta prekarietatea nagusitu dela gure eredu ekonomikoan. Ez dirudi bide horretan jango direnik dena den neurriak, esaterako Confebaske aurreko egunean esaten zuena zen malgutu behar zirela migratzaileak lan merkatura sartzeko neurriak, migratzaileak etortzeko ahalbidetu behar dela, bertan ikusi dute agian erantzuna egoerari. Bai, hemen ez da bado pilpilean dau, batez be Esparta eta Fallarrak aste honetan egindako artikuluarekin. Migrazioaren gaia oso gai importantea da langileriaren txat. Kasu honetan, azken hamarkadetan ikusi duguna zer izan da. Globalizazioa izan dela, kapitalaren eta merkatuen askatasun osoa mundu osotik joateko, baina langileria ezin da mugitu. Naiz eta bereien herrian gerrak egotea edo errefusiatuak izan. Orduan, zein da langileen aldetik eitzen da migrazio politika? Eitzen dela, apurtxu bet, kapitalismoak behar duenean malgutzen dira orain Confebaskek eskatzen duena, eta kapitalismoak behar ez duenean botatzen dira langileak edo ezi altuak eitzen dira. Aurreko krisian, 2008ko krisian, aurreko krisian, Espainiatik joan ziren 2 milioi pertsona, 1.800.000 atzerritarrak ziren. Atzerritarrak mugitzen dira lana dauen lekuetara eta kasu honetan beraien bizitza hobetzeko kapitalismoan, kapitalistak, enpresariak eta egiten duten bezala, baina kapitalistak askeak dira edonera joateko eta langileak ez. Eta hori oso larria da eta bukatzeko migrazioa ez da kapitalismoaren menpeko joera bat. Batzutan da, bizi irauteko gutxieneko urrats bat. Orduan, migrazioaren aurka jartzea, Esparza berak, liburu editore ona dana, baina ekonomian oso jakintza eskasitoa erakutsi dauena azken aste honetan. Kapitalismoa eta globalismoa ez da horretan funtzionatzen. Eta bukatzeko, igual Esparza jaunekin bar dauela, 70. hamarkadako etari kasu gehiago egin eta Trump eta Le Penen ideia gutxiago ona ekarri. Dena den emakumeak dira, hain zuzen ere prekarietatearen aurpegirik gordinena pairatzen dutena, gazteak, migranteak zaintzaren alorrean lan egiten dute horietako eta behin pandemiaren gordinenena ere gaindituta, badirudi ez zaiola heldu gai horri behar bestea. Eske kaskartu da egoera. Non egiten dabe lan emakumearen gehiengoak? Egiten dute lan sektore esentzial horietan. Pandemian danok egon gara txaloka, beharrezkoa da, zaintza eta osasuna, eta umeen hezkuntza, baina gero ez da hor eguneratxe bat egon baliabide publiko gehiago eskainiz. Hau da, murrizketa neurri handiagoak egon dira. Osasunaren ondorioz gehiago kaltetu dira, arriskuan gehiago egon dira, eta orain, ez da pasatu pandemia, baina pandemiaren beste fase kroniko batean sartu garela, inok ez du esaten, orain da momentua erresidentziatan eta ospitaletan eta eskolatan egoerak duintzeko. Ez, orain ja bukatu da eta orain betiko lan kaskarrak betiko emakumeak egitea. Hori ez da bape azken urteetan gizarte mailan garatu dan pertsepzioa, garatu dan beharra, garatu dan nahia. Eta gero, bigarren gauza bat, asko hitzen da soldata arrakal eta gizon eta emakumeen ezberdintasuna lan munduan. Emakumeak gehiago daude gutxi pagatzen diren sektoretan. Baina eske gero, sektore bakoitzean emakumeak gehiago daude gitxiago kobratzen da postuetan. Eta gero, sektore berean eta postu berean guztiz ilegala dan diskriminazioa oraindik
mantentzen da 1,6, 1,7an. Hau da, hori ilegala da, legezkoa, lege bat egin da Espainian, aurreko legeetan bebai ilegala zan joera bada. Zuetan ni, enpresa berdinean, postu berdinean, lan egiten badugu, bardin kobratu behar dugu. Orduan, 3 mailatako arazo honetan, neurriak hartu behar dira, baina eske ja, soldata bera, lan bera gaitik kobratzea, gizon eta emakumeak, hori, eske guztiz legezkoa, guztiz justoa, eta, nonor kontra badago, joan bizitzera, Arabiar Emiratuei, edo ez dakit, nora? Zaintza krisia inspide ere kontziliazioaz ere hitz egin behar dugu, hainbat dira herrialdeak lanastean murrizteko frogak egiten ari direnak, hain zuzen ere lanastean murrizten kontziliaziorako laguntzeaz gain, zeinbeste onurak arditzake honek? Betxu, justa batxo Gazteberri aldizkarian oso pozik nago, honen inguruan elkarrizketa sakona egin ziaten, eta eskaintzen diet ametik, Amaika Telebistatik Gazteberriko kazetariei, nik uste dut oso gai zentrala dela, bai sindikatuen aldetik, eta bai zenbait enpresarien aldetik maigaineratu da azken urteetan. Bai askunde garaietan, bai krisi garaietan, lan denbora gutxitzea bada, erarik merkeena eta erarik egokiena erreformatzeko lan mundua. Gehiegi itzen dugu lan, enpresari asko bai gehiegi dute lan, langileriaren aldetik gainera soldatak ez dira igotzen. Baina soldatak igotzearen alternatiba, agian bada, lan denbora gutxitzea, soldata finko mantenduz. Ekonomia gero eta produktiboagoa da, ordu batean edo egun batean gero eta gehiago ekoizten da. Teknologiaren bidez eta baita enpresen arteko lehia dela eta produktiboenak geratzen dira. Eta esain produktiboak izten joaten dira. Orduan, badago tendentzia teoriko bat kapitalismoan, non logikoa dana da beti egotea langileen aldeko gutxienez parte bat hobekuntza produktiboaren, eta hori denbora gutxitzearen bidez aldarrikatu da historiki langile mugimendutik. Zer gertatzen da? Euskal Herrian zerritan zaten dugu, eski hori Espainiako estatuko kompetentzia da, baina guk badekogu bai Euskal Herrian tresna fiskalak, eta badekogu baita negoziazio kolektiboko aukerak. Izugarria da segitxe erabiltzen da hitzarmen kolektiboen eta negoziazio sektorean bidezkoa adostasunak Euskal Herrian, Katalunian ez bezala. Orduan, lan denbora egon behar da agenda sindikaletan, baina baita agenda patronaletan. Enpresarientzako ez da ona langileak nekatutak egotea, absentismoa egotzen da, arrisku psikosozialak egotzen dira, lan istripuak egotzen dira, produktibitateak kaskartzen da, eguna aurrera joan ahala, edo astean dano gara produktiboak, astenetan, martitzenetan, barikuetan baino. Orduan, lan denbora gutxitzea, bada benetan aukera hon bat, errenta hobeto banatzeko, eta baita ere, eta importantea, gizon eta emakumeen arteko zaintza lan banaketa horre ekiteko, porque nortzuk dira partzialtasunera jotzen da benak edo lan denaldia murrizten da benak, emakumeek beharrezkoa da gizonei behartzea, horrelako gitxiago lan egitea merkatuan, etxeko zaintzak eta etxeko lanak erditardi, gutxienez erditardi egin ahal izateko, porque lanaldi luzeak dituzten hainbeste gizon horiek gaueko 9etan edo 10etan etxera llegatzen direnek, zinezkoa da partekatzea edo familia berdinzaleak alan eraikitzea. Baina, enpresentzante errentagarria izango litzateke ez, pertsona batzuk soldata berberagatik lan ordu gutxiago egitea? Bai, zeren azkenean, badago sektore motak, denak guztiak ez dira berdinak. Sektore askotan, gai izango ginen ordu gutxiagotan gauza bera egiten, denbora libre gehiago izateko, eta gero beste sektore batzuetan, beharrezkoa zan, utxune hori betetzeko kontratazio berriak egitea. Langabezia oraindik 10% inguru geratzen da Euskal Herrian. Eta sektore horietan, gainera laguntza fiskalak emola izatea enpresei horrelako kontratazioak behar dutenei, hori da gauza bat, lan denbora gutxitzea ona da langileentzat, soldata gutxitu barik bada. Enpresari askorentzat, produktibitatea eta langileen osasuna eta hori hobetzen dugu. Baina produktibitatea egotzen dugu, baina eske batez beste onuradun oso argita garbia lan denbora gutxitze politikarena da sektore publikoa, zergaren bidezko errekodazio berri asko sortzen direla zuzenak eta zeharkakoak. Orduan, estatutik edo erakunde publikoetatik, aldundietatik eskuratuko zen bilketa berri horren bidez, eginako ziren enpresariei laguntzea
horrelako lan denbora gutxitzea egiteko eta beharrezkoak diren kontratazio berriak finantzateko. Eta hori Frantzian egin zen 2000 urte bueltan, orain testatzen ari da adibidez Valentziako Generalitateak eta laster Espainiako gobernuak baitare, eta nik uste dut bide egokia dela gizarte justu batean urratsak emoteko. Baina zergatik uste duzu ez aspaldiko kontu bat delako, proposamen bat sindikatuen eta gizartean eginen aldetik, baina zergatik uste duzu ez dela aurrera pausorik ematen ari horretan? Batez, igual egon da enfoke arazo bat. Historikoki langile mugimenduak 19. mendetik gitxiago lan egitea izan da aldarrikapen oinarrizkoena. Maiatzaren batean horren ospakizuna da, ospakizuna horren gogoratzea, hil ziren, borroka horretan hil ziren langileen oroimenean antolatzen da maiatzaren bata, baina azken 4-5 hamarkadatan, aro neoliberal honetan, bebai egon da sindikatuen akats taktiko bat izan dela esatea ordu gitxiago lan egitea, danok lan egiteko, lana banatzeko. Eta hori ez da beti horrela. Orduan, zergatik nahi dugu gitxiago lan egitea? Gitxiago lan egitea, denbora libre gehiago moten dozkulako. Garaian zirenak 8 ordu lan egiteko, 8 ordu deskantzateko edo bizitzeko eta 8 ordu lo egiteko. Orain izango zen, beste osaketa berrenetan, 21. mendera egokituta, 6 ordu lan egiteko, 9 ordu bizitzeko eta 9 ordu lo egiteko, porque azkenean pizkat eskasietoa geratzen ari da ja 8 ordu edo gitxiago egunean lo egitea. Hori esango nizun dena den 40 orduko lanaldia gaur egun oraindik ere askotan ez delako betetzen ari, hainbat eta hainbat sektoretan ordu ekstratek egiten ari dira, gainera kontratutik kanpo ordaindu gabeak hori ere heldu beharko litzaioke proposamen hau egin aurretik, ala nola ikusten duzu egoera? Bai, Frantzian egin zen bezala, Frantzian 35 orduak orokortzeko loa aubri bi, bigarren aubri legea, okinzun lehenengo lege bat. Yolanda Díaz lan lehendakari ordeak, Espainiako lan lehendakari ordeak, lehenengo lege horrelako antzeko egingo deu, eta hor bi fronte egongo dira. Bat, borondatezko lan denbora eta soldata murrizteko eskubidea, gero hartxera bueltako eskubidea putxubet herrialde Eskandinavietan dagoen ereduaren bidez, hori bada eskubide bat, baina badeko arazoa da gehiago emakumeak izaten direla horiek hartzen dutenak, orduan ez da berez zaintzalanako beto banatzeko gitz bat, baina bai da zentsu honean egin aldan politika bat, eta gero bigarren frontea eta hor da leku bat, arlo nagusian non alderdi sozialista Espainian gutxi gora bera ados egon leikela da gurean, Euskal Herrian baita ere, lan ordu estra pilo bat egiten ditugu. Eta gainera, estatistikak ikusten badituzue, lan ordu estra pilo bat ditzen dira, ordainduak, batez be gizonak. Ezkero dau, hainbeste pila bat, ordaintzen ez direnak. Eta hori bai, emakumeak eta gizonak orekatuagoak daude, kasualitatez. Edo zeinan, lan ordu estra horiek gutxitzea lehentasuneko lehenengo urratsa bat da. Zelan egingo dugu, lanaldi osoko lan normala, gaur egun bilanetik bat edo dauen lan horietak, zelan egingo dugu horiei esan lanaldia murrizteko, oraindik badekogu pilo bat emakume partxalitatean. Beste gizon pilo bat, lan ordu estra pilo bat egiten. Orain 4 orduko astea esaten dute, eta batzuk esan dut, eske ni 6 egiten dut. Orduan zer, niri 5 gitxiko hostie, orduan nik uste dut importantea dela, lan mundua gaur egun nahiko heterogeneoa da, eta klase batasunetik heldu behar diogu, hori, langilearen, azpitalde bakoitzaren arazoak zehazki konpontzeko eta lan denbora gutxitzea bada ona, zentsu honetan ondo aplikatzen eta langileen aldeko eta kontrol sindikalen bidezko politika izaten bada. Testuinguru ekonomiko guzti honetan nola ikusten duzu giharra kalean batez ere ikusten ari garelako, Frantziar estatuan ez darako findekin grebarekin hasi ziren, gero beste sektoretara edatu zirela, gurean ere hainbat sektoretan badituztela grebak, esaterako gaurkoen metalgintzako sektorean, baina hainbat eta hainbat direlako, eta gainera ere Euskal Eskubide Sozialaren kartak deituta azaroarako manifestazio bat ere izango delako. Nola ikusten duzu egoera eta borroka guzti horiek bateratzeko aukerak? Guk ez dekogu Frantzian daukien herria eta herri langilea aktibatzeko arintasuna, arin egiteko gaitasuna, behitu Frantzian, hasi direz petrolio findegia,
osatzen da, petrolio findegietan, gero gasolinegietan edatu da greba bat, ja hasi dira garraio publikoetan, gero aeronautikan berrio hasi dira, eta ja egin dabe greba orokor egun bat pasadan astean, eta Frantzian mugimon sozial, kasu honetan, sarritan izaten da oso pragmatikoa, zer eskatzen dute? Soldaten igoera orokor bat, 100%, jende guztiaren txat. Hori da, pentsioen 1.080ko eskaera bezala, saia da, ez badago greba irautzaile bat. Baina, bueno, maiatzaren 78 Frantzian, soldaten 115ko egoera orokorrarekin bukatu zen, greba orokor ura, 11 egunekoa izan zena. Kasu honetan Frantzin, soldatek igoera, oligopolio energetikoari zergak igotzea, eta, apurtxuet, orekatzea krisi energetikoaren eta Ukrainiako gerraren ondoriozko gertzaten ari den prozesu inflazionarioa. Gurean, Euskal Herrian, baditugu gure izateasun propioak. Aldi batean, nahiko zeharkako eragiketa gaitasuna dago lan politikan eta politika ekonomiko gogorretan, Espainiako estatu espainolaren esku dauduzela, baina kasu honetan, zentsu honeko aukera bat izalik eskerreko fronte ez bakarrik, euskerreko fronte Europarrak osatzeko eta horrelako politika oligopolioa disiplinatzeko eta langileriaren aldeko politika egiteko, politikak egiteko. Baina kasu honetan Euskal Herrian badeko beste berezitasun bat, da batasun sindikalerako zailtasunak. Eta nik uste dut hor bebai, bakoitzak bere ardurak izango ditu eta beti da bizika mika bata besteari izaten, nik uste dut ondo legokela ELA sindikatuak, sindikatu nagusiak, ardura nagusia duena kasu honetan batasuna eratzerakoan, Komisiones Obreras eta UGTri zirikatzea edo behintzete zirikatzea beste, eta adarretan eta sektoretan orain ikusten gabizen moduan, fronte intersindikal zabalak edatzea, ze hor bai langileria garaiezina da batasuna lortzen bada. Jon Bernat Zubiri ekonomialaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei eta hurrengo batera arte. Hurrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurean izango ditugu Zuriñe Rodríguez eta Carlos Renedo, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Kontzientziaren jola
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Egunero lege solazaldian hasteko ordua iritsi da, gaurkoan Itxurin Rodriguez dugu alde batetik, eguerdion, eta Carlos Renedo ere gurekin, eguerdion. Lehenik eta behin lehen lerrorak harriko dugu atzoko Iberdrolaren irabazien gaineko albistea, zuzen ere 3.100 milioi euroren irabazik eskuratu dituelako enpresa energetikoak bederatzi hilabeteotan, hain zuzen ere, iazko epe berea, baino ia 30% gehiago da hori, eta hala ere, Iberdrolak datuen osagarri gisa adierazi du Espainiar estatuan iaz baino 14% gutxiago irabazi duela. Lehenik eta behin osatuko dugu informazio hori. Hortxe datuak, atzo kaleratu zirenak, ez dakite sorpresa sartu dituzuen edo dagoeneko normalizatu egin dugun egoera ere. Nik uste sorpresa ez, baina bai amorruz ez. Egia esan da, izugarrizko kontrastea dago, ez? Horrelako datuak ikusten ditugu, ez da bakarrik Iberdrola, ere adibidez Sabadelek edo Santanderrek ere argitaratu dituzte bere etekinak eta ikusi daiteke izugarrizkoak izan direla. Baina beste aldean zer dago, guri faktura, argiendarraren faktura, gora egiten zaigu, gaur adibidez berriz ere hipoteken interes tipoa gora egin du, atera dira adibidez elikagaien bankuetara juten den jendearen 10% igo dela, orduan ikusten dugu alde batetik, dirua dutenek, akzionistak direnak, beretekinak gora egiten dutela, eta eguneko jendea, kalean bizitzen garenak horiek, enpobrezitzen ari gera, ez? Orduan, dikotomia horretan, izugarrizko beldurra ematen du, zen pobreziaren faia areagotzen ari da, baina aberatzen faia ere areagotzen ari da. Orduan, nik ez naiz bat ere harritu, baina amorruz begiratu izan ditut. Eta oreka hori lortzeko bidean, Madrilek iragarritako enpresa energetikoen eta bankitzen gaineko zerga horren aurrean, atzokoan ere, Iberdrolako buruak hori ze arguiatu entzun genuen, eta batuz baita ere errekurritu egingo dela. Nik uste Zurinek esan duen moduan, ikusten da, akzionistek dividendoak banatuko dituzte, baina izango dira gure dividendoak izango dira. Eta, ere argi ikusi da ere bai, espolioa ez dela bakarrik emoten hemen, ez? Euskal Herrian baizik eta nazioartean eta bereziki Latinoamerikan ematen dela ere bai espolioa. Eta, nik uste dut egin zuzen ere, normala dela errekurtso, ez? Hori jartzea, nik uste dut hor dago lagako bat, momentu honetan fiskalitatearekin horrekatu beharko da espolio hau. Nire ustez sektor energetikoa, estrategikoa izan da gure bizitzarako izan beharko zen publikoa, eta hortara jo beharko genuke.
Eta nik uste dute, nator amorruarekin, baina hasi beharko gara planteatzen beste ereduak. Amorrutik, proposamen kompletuak egin beharko dira. Nik uste dut gakoa dela, ekoizpen energetikoa publikoa izatea, eta ezin bada modu, iberrola modu konpresa batean egin, baina bai alda igual, eredu txikiagoak eta udaletxetatik edo komunitate energetikoetatik egin. Eta gero kontsumitzaileak behintzat momentuan ditugun aukerak ere baliatu, dauden kooperatibak, kontsumo kooperatibak bultzatzeko beste eredu bat. Orduan amorrua eta amorrutik beste eredu baten bila. Bai, ez egia, nik uste hor dagoela klabea, ez batetik ikusten dugula, Iberdrolaren etekinak erakusten digula zenolako panorama soziala daukegun, eta hau eraman dezakegu bai argira, baina bai gazera, bai elikagaietara, bai mila gauzetara, eta nik nator Carlos esaten duenarekin, justo zer ereduen inguruan, zer eredua nahi degun eztabaidatu behar dugu, ez? Bai daude kooperatibak, nik aldatu naiz beste kooperatiba batera, ez? Ez bakarrikan nik uste dut eredu publikoara jun behar garela, baizik eta energia garbietara ere, hortz ere eredutaz hitz egiten dugu, eta nik oso tematia naizela hauteskundeekin, eta hauteskundeak datozte, municipalak, eta nik uste potere lokaletik ere alternatibak sortu daitezkela, ez, energi komunidade horiek, eta hori, ikusiko dugu ditugun alderdien programetan energiaren inguruan gauza zehatzak zeintzuk diren, ez, ni badakit, batez ere eskerreko alderdiek kritika egingo diotela daukagun eredu energetikoari, baina zer da proposatuko dutena. Eta zentzu horretan ikuste da hauteskundeak izan daitezkela lehenengo parada hori. Testu inguru honetan, ez? Eta hein handi batean energiaren prezioaren gorakadaren ondorioz bizi dugun inflazioa etorri da, hain zuzen ere, erosa ahalmena den galera hori, eta horri konpentsatzeko soldatak eguneratzea eskatzen ari dira, hainbat eta hainbat sektoretan, horietako bat da metalgintzarena, akordioak lortu dituzte Iruñean, Araban, baina Bizkaian oraindik ez, eta gaurkoan grebara ditu dute. Ez dakit dugun hortik gaurkoaren laburpena, sindikatuen hitzekin ere, bestela aurrerago ere jarriko dugu, baina dena den gaurkoa nahiko erakusgarria izan da, ezta? Bai, nik uste hemen badaudela klabe asko, ez? Lehenengo eta behin greba eskubide bada, eta orduan gaur hemen ikusten ari garena da, langileak bere eskubidean egiten ari direla, ez? Baina metalgintzaren egoera nik uste hemen esan behar dela, ziurenik konbenio bat egongo dela urrengo astetan, nik uste dut lortuko dela, nahiko batasun sindikala dago, naiz eta diskurso mediatiko asko esaten digula zatiketa badagoela, dagoena da sindikatu batzuk jundirela mobilizazio batean, eta beste sindikatua beste mobilizazio batean, baina danak daude greban. Orduan, hori erakusten digu bateratazun sindikala dagoela. Nik uste dut oso simple eta oso logikoa den gauza bat eskatzen dutela, eta hori da IPC-ren igoera, alegia ezin dena da langileak egoera ekonomikoagatik enpobrezitzea. Eta gero hemen nik uste dagoela beste aipu bat, eta da patronalaren jarrera. Patronala behin baino gehiagoetan esaten ari da konfliktibidadea igotzen ari dela enpresetan, eta nik uste hau ez dela horrela. Nik uste dut gaina langileak oso gai direla eta oso modu arduratzuan jokatzen ari direla oroar, gogora dezagun greba eskubidea dela, baina bakarrikan ez da ikusti behar azken hilabetetan sinatu diren konbenioak, ari naiz pentsatzen Mercedesen, baina ari naiz pentsatzen Arabako metalean, ari naiz pentsatzen Bizkaiako garbitzailean, konbenioak sinatzen ari dira, eta hori da langileak negoziazio kolektiboan sartzen ari direla, alegia arduratsuak izaten ari direla, beraz, patronalak bidaltzen duen mezu hori ez da erreala. Baina langileek eskatzen duten horren aurrean, ikusten dugu patronala bain eta berriro oztopoak jartzen, hitzarmenak blokeatzen, eta langileek eskatzen dutena baino eskaintza baxuagoa ere egiten. Bai, nik uste talde batetik patronalak egiten duen diskurtso katastrofista hori moztu behar dela, sektorean, metalezko sektorean, lankarga badago,
eta etekinak egon badaude. Eta gaur egun, Bizkaian ere bai, enpresa horiek daukate lankarga eta daude funtzionatzen. Esan behar da bai, Bizkaiko era ez dela berria. 2019an sinatu zenean hitzarmena ere bai, greba egon behar zen. Eta da, Zurinek esan duena, hitzarmen kolektiboa borrokatzen duenean, beti egongo da konfliktoa zergatik. Bizkaian ere daudelako enpresa handiak, baina daude enpresa txiki asko hitzarmen honen pean. Esan behar da, Bizkaiko 52.000 langileak daude lanean hitzarmen honen pean. Nire lagun gehienak daukate hitzarmen hau. Nik uste langileoen dela estrategikoa, baldintza duinak lortzeari begira. Horregatik da garrantzitsua borroka eta konflikta egotea, markatuko duelako, ez da bakarrik esan duguna, bizitza egotzen ari da, metalezko produktuak ere bai igo dira, etekinak ere hor daude, baina gero ondasun hori ez dugu nahi banatu langileekin. Langileak ezin dira egon beste urteetan berriro ahalmen erosketa hori galtzen. Eta nik uste dute, remarkatze hori badagoela, nahiz eta igual, mobilizazioak izatea bi leku izanidetan, helburuak berdinak direla, langileak daudela ondo antolatuta sindikatuetan, daude kalean, eta goratzea, bintzat Bizkaiarako oso garrantzia dela hitzarmen duin bat lortzea. Hain zuzen ere, orain bai, baditugu goizeko irudi horiek eta sindikatuen adierazpenak ere entzungo ditugu. Gure datuen arabera jarraipena oso ona izaten ari da, aurreko greba 3 egun baino handiagoa izan ahalko genuke, behintzat hainbat enpresetan, Durangaldean gaude goizeko 5:00 eta ikusten denez Durangaldea ia oso itxita dago, orduan jarraipena Durangaldean esan ahal genuke erabatekoa da, gero beste enpresa potente eta garrantzitsuenetan ere jarraipena oso ona izaten ari da. Giroa lasaia izan da, azkenen pikete informatibo lasaiak eta pazifikoak izan dira, baina bai egon dira tentsio momentu batzuk ertzaintzaren presioa dela eta. Lehen horretan ikusi genken modun, Googleako piketeroak egon gara Azua eta Erando inguran, eta hor mugimendu oso gutxi zegoen, eta ikusi duguna da, jarraipen zabala zegoela, piketea mugitu den lekutan, ez? Eta lehen horretan heldu zaigun informazioa ere, ikusi genke jarraipen zabala eukitzen ari dela berriro be Bizkaiko metaleko grebak. Horizik, gaurko greba egunaren laburpena, sindikatuen arabera honeko 85 jarraipena izan duena, ikusi ditugu irudietan ere nola tensio momentuak bizi izan diren ertzaintzaren presentzia horrekin, baina dena den lehen aipatzen dugu genuen bezala, ziklo mobilizatzaile honekin uste duzue korapiloak askatzen joango direla? Bueno, nik uste hitzarmena sinatuko dela, Arabako eredua dakagula eta Gipuzkoakoa. Gogora dezagun, lehen zegoen hitzarmenaren negoziazioa ere oso hilabeteak egon ziren, nik uste urte eta piko gontzala negoziazio horien bantan, eta protestak eta mobilizazioak nik uste errepresio handikoak izan zirela, eta itxiloketa asko ziren, beraz nik gaur ikusi dudana nahiko baketzua izan da, pikete logiko eta normalak egon dira fabriketan, hori da greba egiteko mobilizazioko eredua, eta nik espero, gaur egia da eta importantia da IPC-ren datu ateakoa, orduan gaur jakingo dugu zehazki, zenbat dirutaz hitz egiten ari gara, eta nik espero dut urrengo egunetan, bai sindikatuak eta bai patronalak bilerak berreskuratzeak ziladanik bilera horiek abian zeuden, ez? Soldaten hausian zoik ez, pentsioetan ere badago borroka ez da, erosalmen hori ez galtzeko, eta berriro ere patronala aurrean aurrera pausoak emateak ididen.
Nik ez dut lehen esan duguna, tentzio hori dago sektore guztietan, eta esan duana, behintzat metaleko sektorea, Bizkaian behintzat oso handia da, eta oso ondo dago antolatuta. Hau da, Zurinek esan duena, helburuak dira komunak, eta sindikalgintza potentea da. Nik uste dut erasoa dagoela, bestelako sektore batzuetan, non igual egon behar zara, enpresan zuzenean, enpresaka, eta hori da patronalak nahi duena. Negoziaketa eramatea enpresara eta hor badakitelako daukatela langileok ez garelaren indartsuak. Orduan beti izaten gonda, Bizkaian bentsat metal estrategikoa da, abanguardia da, eta borrokanen atzean baldintza duin asko torri aldira edo ez. Orduan normala da, hau emango da sektore gehienetan. Ikusiko dugu detzo, seguramente, urrengo hilabetetan Siemens Gamesaren inguruan, askotan hitz egin degula, orain jakin izan degulako, salduko dituztela Euskal Herrian azteazuta Murgian dauden bi plantan, eta seguramente, guain sindikatuak hauek hau baloratzen egongo ja, eta ikusiko ditugu ere mobilizazioak zen, eta oso garrantzitsua da, ez? Enpresa handiak, normalean krisia baliatzen dute, krisi egoerak baliatzen dute, externalizatzeko, deslokalizatzeko, eta hori, erakusten digu etekinak daudela, eta krisiak aberasten dietela hainbat sektorei, ez? Eta mantendu nahi dituztela, ez? Bai. Ekonomia gaiak alde batera utziko ditugu, eta Nafarroaldera joko dugu, ez duzen ere gogora ekarrita lanun batean tuteran egin den mobilizazio, manifestazio hori, Nafarroako zatiketa linguistikoaren aurka, hor dago Euskararen aldeko ekimenaren deialdiari jarrituta. 1000 lagun baino gehiago elkartu ziren bertan. Nafarroa osotik heldutako 1000 lagun baino gehiago bildu dira asteburuan tuteran euskararen zonifikazioari hor dago egin nahian. Euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatu dute. Manifestazio alai eta jendetsuan Herriberako hiriburuko kaleak Viva el euskera de Corte Sabera lemapean zeharkatuz. Euskararen legea diskriminazio eta desberdintasun iturri bat dela salatu dute. Azken finean euskara ikasteko aukera berdinak ematen ez dituelako nafar guztiei. Baina euskararen aldeko keinuak goizean goiz hasi ziren Ablitasen. Bertan, herrigorak hasiera eman baitzion Herriberan euskara sustatzeko kanpaina berriari. Elikagaiekin kutxak osatzeko auzolan erraldoia eta jarraian bazkaria. Gerora denok tuterako manifestaziora batu bitartean. Manifestazioa deituriko hor dagoko antolatzaileen gogarazi zutenez pasaden urteko azaroan jaio zen ekimena. Nafar guztiek euskara ikasi, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea oztopatzen dituzten legeak kentzeko eta aurrera egiteko garaia zela uste baitzuten. Manifestazio jendetsuan osotariko lemak entzun ziren eta haien artean tokero entzun tutera euskaldun iragarri zen. Navarra Suma kontzertu bat egin alizateko jarritako oztopoi erreferentzia eginez behar bada. Horretaz gain hor dagok Herriberako PSN eta UPNren ohiko mantrei erreparatu egin ziren. Izan ere irakurketan argi utzena izan zuten ezin dela euskara alemana, ingelesa edo frantsesa bezain errespetagarria denik esan. 3 hizkuntza horiek ez bezala euskara Nafarroakoa delako. Nafarroa ezin daitekela euskara gabe ulertu. Ez eta euskara gabe Nafarroa. Eta tutera Nafarroa bada, euskara ere bere hizkuntza dela aldarrikatu zuten. Dianatik Garbera, pasando por Altsasu, Pamplona y Tutera. Hortxe, tuterako manifestazioaren laburpena, aurreko asteburuan egindakoa, nola ikusten duzu zuek gaia, nola definituko zenukete euskararen egoera Nafarroan? Nafarroan ez bakarrik orokorrean, ikustote euskararen egoera tamalgarria dela. Erabilera kaleko erabilera jaisten ari da, baina ez bakarrik hori, esakuten bagara beste esparruetara, bere erabilera teknikoa, administratiboa, esparruetan oso txikia da. Eta niretzako oso kezgarria da, eta batez ere ikusita, niretzako identitatik aparte, altxor bat dela, altxor bat kulturala, edozein lekutan olako hizkuntza bat egongo zen babestuta, eta administrazioa egon barko zen horren atzean babesten, nik egotea burrukatzen minimoki egotea arautua.
Orduan oso kezkagarria da, eta esaten dudan, gero badatoz, etorriko da Euskaraldia, eta mundu guztiak bat egingo du, eta ondo dago, holako ekimenak egotea, baina atzetik egon behar da beste babes bat, eta babes hori legala izan behar da, ekonomiko izan behar da, eta eskubideak, hizkuntza eskubidea bermatu beharko da. Nik uste, Carlos, azken esan duen honen arira, edo hau hartuta, euskara ez da bizio bat, ez da dezira bat, eskubide bat. Da, eta gainera Euskal Herrian daukagun hizkuntza koofiziala. Hori ezar nahi digu, eskubide hori bermatu behar dela, eta administrazioak bermatu behar dute. Etxe bizitza eskubide bezala, edo elikaditura eskubide bezala, ez? Eta hementze galdera da, ze puntura arte bermatzen duten ala ez, eta egoera ikusita, nik uste bai estatu dezakegula, ez dutela bermatzen, ez? Orduan nik uste dela, hau lehenengo erronka, zer egin behar duten instituzioek euskara bermatzeko, euskara sino galduko da. Baina ni honetan pixkat positiboagoa naiz, igual gasteiztarra naizelako eta Gasteizko gera asko aldatu delako euskararekiko azken urteetan edo hamarkadetan, baina nik bai usteet bai erdaldun izan diren territorio horietan, Nafarroa kasu edo Araba kasu nik uste zoriondu behar dela ere bertan bizi den euskal hiztun komunitateari, izugarrizko aukera eta izugarrizko borroka dutelako, leheno Carlosko esaten zen nuen, ez? Kalera bilera jeitzi da, zeunetan on, ez? Gasteizen adibidez, igo da, ez? Eta hori erakusten digu aukera isugarrizkoak direla, ez? Eta konpromisoiek hartu behar direla. Nik bai usteet konpromiso kolektibo bat badagoela administrazioarekiko, hori ez da konpromisoa, baizik eta eskubidearen bermaketa, eta hori administrazioak egin behar dut, eta orduan aurpegiratu beharko diegu gure administrazio eta gure politikari zer egiten ari den gaizki, baina nik ere aldi berean uste dut individualki izugarrizko gauzak egin daitezke. Neri gorroto ematen dit eta izugarrizko enfadoak hartzen ditut Donostira juten naizenean eta taberna batean sartzen naizenean eta gaztelania esaten ditzen dietenean. Ez? Zen Donosti batean non jende asko, Gasteizen baino askoz gehiago, gaztelania daki, euskaraz daki, castellanos tratatzea, iruditzen zait oso grabie. Ez? Eta nik honetan egiten dut hori Nafarro eta Arabarren aldeko apologia bat, ez? Edo langile auzoetan, ez? Nik uste gehiago entzuten da, ez? Espainia logika horietan banatzen diren auzo horietan, nik entzuten dut gehiago, ez? Eta, nik uste hau positiboa dela, ez? Hitz egitea, gaizki hitz egiten bada. Ez dago arazonik ergatiboa gaizki jartzen dute. Beti, euskaldun berri naizelako, berri hori ja ere ez asko gustatzen, baina nik uste hori ez, apologia hori egin behar da, eta doakotasunaren apologia ere, ez? Ni egoin dela, ez dakite urte bat, kalkulatu nuen zenbat diru gastatu nuen euskaltegi batean, eta 7.000 euro ezatzen. Ez da getzi, eta nik egin nun, kapaza izan nintzelako 7.000 euro hori izateko, kopa jartzen dituen asteburutan 7.000 euro horiek eukitzeko, ez? Beraz, eskubide bat ezin du presio bat izan, ez? Doakoa izan behar da, eta nik uste hori Nafarroko jendea oso ondo daki gainera, ez? Borroka hori. Nafarroko egorari helduko dioguen zuzen ere, hor dagoko Euskararen aldeko ekimenaren kidea den Iraia de la Torrerekin, pantaianen bestalboan daukagulako, eguerdion Iraia. Kaixo. Bueno, zenbaterainoko baldintzatzen zaituzte zuen bizitza zonifikazioak? Nire ustez zonifikazioak baldintzatzen du gure bizitza, balde batetik ikasteko, ze ez daukagu, eta azkenan ez daukagu aukera ikasteko euskara ikastola publikoetan edo eskola publikoetan, eta ere ez beste leku batean. Orduan, alde horretatik ikasteko baldintzatzen dut, eta bai azkenan bizitzeko, ez? Adibidez, ni euskaldun berri naiz edo euskara ikasten dut, eta hori azkenan ni joaten banez Nafarroa edo, Erriberara edo eremu ez euskaldun hori joaten banaiz, azkenan ez daukat eskubide hori euskaraz bizitzeko edo euskara erabiltzeko. Pixkat nire ustez bentsatzen du batez ere en esos dos sentidos.
Euskaraz bizitzeko guztiz baldintzatzen zaituztela alegia. Erriberako hiriburuko kaleak hartu zenituzten aurreko larun batean, Tuterako kaletara irten zineten zuzen ere, eremu ez euskalduntzat hartzen den horretan, ez da kasualitatea bertan izatea manifestazioa, beste hainbat eremu ez euskaldun bezalaxe, Nafarroan euskararen legeak egiten dituena, baina realitatea oso bestelakoa dela erakutsi nahi izan duzue. Bai, azkenean guretzat egitea hor Tuteran, izan da pixkat, alde batetik nik uste dut indarra erakusteko, eta guk bebai daukagu iritzi bat Erriberan, eta gu Erriberakoa gara, eta erakutzi, pixkat, erakutzi nahi dugu gure indarra, eta hor gaudela Erriberan, Tuteran, gure zonaldean, eta nire ustez, alde batetik horregatik egiten dugu, edo egin dugu hor, eta uste dut hori bebai da, lehen lerroan jartzeko beste iritzi bat dagoela, eta azkenean iritzi hori guretzat da eskubide baten alde, eta eskubidetan alde orduan, nire ustez, aukera edo, haberlo hecho ahi, da pixkat hori, indarra erakusteko, eta hor gaudelako. Egiarra erakusi zenuten argi dago, irudietan argi ikusten den bezala. Nola ikusten duzu, eskubide linguistiko hauen aurka egiten dutenen jarrera? Ideologiarekin lotzeko aukerarik edo ikusten duzu? Bai, nik uste dut azkenean, ez bakarrik ideologikoki, egon da, eta egoten da oraindik, baina bai egon da denbora pila bat hor politika, ez politika legalki bezala, baizik eta politika pixkat ideologikoki eta subjetibikoki. Hori pixkat egiteko azkenean Euskara ez dela untza, eta pixkat hori zertatzeko Erriberako jende artean. Eta azkenean hori izan da nire ustez politika bat, eta politika subjetiboki eta ideologikoki bat, eta nik uste dut azkenean hori egiten du zatiketa bat Nafarroaren artean, eta gure ustez helburu bat izan behar da kohesioa egiteko Nafarroan, eta horregatik aldarrikatzen dugu eskubide bezala Euskara. Nola uste duzue aldatu daitekeela egoera? Alde batetik, eta pixkat hori da hor dagoko ez dakit dala ditu, baina hor dagoko aldarrikapen edo helburu nagusien egual gehiago. Helburu nagusiena da alde batetik, pixkat Euskara leku horietatik ateratzea. Azkenean Erriberan dago leku bat bazter batean, eta gure helburua da pixkat leku horietatik hori ateratzea, eta hor pixkat egiteko edo pixkat zartzeko guretzat Erriberakoak bezala bebai da gure hizkuntza eta daukagu eskubide hori erabiltzeko euskara, ikasteko euskara gure lurraldean. Eta pixkat hori da azkenean. Mezu horrekin geldituko gara, Iraia de la Torre, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik eta azalpen guzti hauengatik ere. Vale, soy. Azaldu digu, oso ondo Iraia de la Torrek zeintzuk direnez, helburuak, aldarrikapenak, ikusi ditugu baita ere asteburuko irudiak, baikortasunerako behintzat aukerarik ere ikusten duzu, zera, Carlos? Bai, nik uste batez ere, herriak nahi badu bere eskubidea defendatu eta kalean baldin badago amonizatuta, hori positiboa da. Gero irutzen zait, oraindik dela nahiko etxigarria hogeita parametro horietan eta batez ere Nafar moduko herrialde batean horlako estrategia bat, zonifikazioen estrategia politikoki adibidez PSN batek defendatzea, irutzen zait, pasaren mendeko posizionamendu bat dela politikoa. Ja ez da esker ikuspuntutik edo ikuspuntu identitariotik, da hemen plantatu den terminoetan, eskubide bat den linean,
egotea oraindik eztabaida horretan, hori da niretzako etzigarria egiten zen, gero iraia entzuten duzunean, eta holako pertsona bat gaztea, eta ikusten zaio gogoekin, eta aitortzen duela dagoela dendik ikasten, eta erabileraren eskubide hori, hori oso positibotzat hartzen dut, eta etorkizuna badago. Bai, egia da, PSek beti edo PSN beti mugitzen da, kontradikzio handi batean, ez bakarrikan Nafarroan, hemen EAen hezkuntza legea orain eztabaidatzen ari da, eta PSE jartzen zuen kondizio bat, zan justuki eskola publikoaren euskara maila jeistea, ez? Eta hori, oso kontradiktorioa zen gero aldi berean ateatzen dira euskararen alde. Zuk euskararen alde modu romantiko batean ateatzen behatzea, oso ondo, baina sortu behar dituzu politika publiko materialak, ukitu ahal direnak, orduan nik uste hemen PSek klabea dela, eta PSen eren egoera klabea da, nik Alderdi Popularretik, UPNetik, Navarra Sumatik, getxi espero dut, egia izan da, baina bai, espero dut, esker logika horietan mugitzen edo behintzat definitzen diren alderdi horietaz, ez? Eta legetan txertatu behar da, nik uste euskuntza legea biziki importantea da, EAen, eta zonifikazioarekin Nafarroan bai bukatu behar da, ez? Eta bai, aitortu behar da euskera ikastea, nik ez dakizu, Carlos, txikitatik dakitzen edo ez, nik ikasin dut, eta oso frustrantia da, eta asko kostatzen da, eta hau bai da realidadea, eta nik uste hori guztiare kontatu behar dela, eta lasaitasunez, eta modu normal batean, ez, orain pasatu zaigu iraiarekin, ez, badaude hitz batzuk gaztelania esatera zaiola, oso ondo, hori ere gure euskara da, zergatiboa, gaizkaten dut ematian zergatiboarekin, baina ezke biziki zaila darren zergatiboa ez dakit zuentzako, baina netzako da imposiblea, ez? Eta nik uste dut guzti horren aldeko apologia, nik beti esaten dut euskara bastardoa izan behar da ere, ez? Eta ez dugu behar euskara marabillozoa, ez dut aterako Arabako gaztezko bertsolaritza pelketan egondako polemikaz, ez dut aterako meloi badago. Gainean ez dut aterako, baina euskararen perfekzioa ez da existitzen, eta existitzen bada, seguramente eramango gaitu euskararen desagerpena, eta hori ez da gure helburua, guk hegemonikoak izan nahi dugu, euskal hiztunak. Nik esango nuke, lehen Zurinek esan duenarekin bat nator, eskubidea eta batez ere langile auzoetan, hori esan du Nafarroetara, baina Bizkaian behintzat, langile auzoetan, errenta bajuko auzoetan, oraindik eskola publikoetan, ez dago de eredua, eredua, nik galdetu diazu, zuk txikita ez nire auzoan, ez zegoen de eredua, eta orain lortu du, orain 2022an jartzea aurrengo ikasturtean. Orduan, egotea Bilbon batean, egon denean hezkuntzan, izizun ere PSE eta PNV-rekin borrokatzen auzo batean, euskara egotea hezkuntza basikoan, uste dut dela ere bai nahiko adresarria, eta ja ez da bakarrik hori autu bat libre egiten den, jakin da hemen hizkuntza ere beharrezkoa dela etorkizun batean izateko behintzat besteen aukera berdinak hainbat esparruetan lanean eta harreman sozialak egiteko eta bizitzeko, orduan oraindik gaude hori borrokatzen. Parentesi txiki bat irekiko dugu, solasaldi honetan izan ere asteburuan, badago itzordu bat Galdakaon, ez dakite planik duzuen, baina horretara ere gonbidatzen zaituzten musika biztian, hain zuzen ere, Saturikapeko nazioen taldeen kontzertuak izango direlako, asteburuan Galdakaon esan bezala, Andra Mari dantza taldeak urtero legez antolatuta. Jon Eguzkiztak emango dizkigu xetasun guztiak, eguerdion Jon? Apa, eguerdion. Beste urte batez ospatuko da musika biztian jaialdia Galdakaon, zer da aurtengoak? Apurbet struktura aldetik edo antolakuntza aldetik, formato aldetik hobeto esan da, formatu berdinen da, ez? Hau da, Bariku eta Zapatuko kontzertuak eskaintzen dire, gauetan, eta larun bat goizean Lutierra soka dago. Orduen aurtengo diseinorako, aurten 8. aldiz antolatzen dugule musika bizian jaialdia, eta aurtengo honetan Barikuan Galiziatik Xavier Díaz eta Adulfeiras do Salitre taldeak izango duguz, eta gero Barikuko eguna amaitzeko Niko Txart eta Japa. Ondoren, larun batera salto eginez,
haukingo doguz alde batetik Transilvaniatik Fanfaria Transilvania izeneko Balkan fanfarria bat, eta ostean Groenlandaria egingo dugu salto, eta hor Nanuk izeneko talde bat, etorri jako indie pop rock moduko musikagaz, ez? Eta egun horreri bukaera emoteko Euskal Herriti barriro be, Lier taldea etorriko jako, hau be, rock musika horretan, ez? Eta jaialdien, esan dugu, oina aipatu dugu gaueko kontzertuak esan digun, baina larun bat goizean, karpan, Galdakako Iturrondo karpan dagoen karpan bertan, Lutierra soka izango dugu, eta hortik Gaskonia, Katalunia, Galizia eta Sardiniako Lutierrak izango dugu, Euskal Herriko Lutierrakaz gain, eta eurek be, haukin izango dugu aukera, euren musika joko daurie, ikusiko dugu zen instrumentuek aioten, eta euregaz solasaldean ibilteko aukera aukingo dugu. Egitara osabala, beraz, asteburu osoan zehar bertan Galdakaon, musika bizian jaialdian. Esan duzu, duela 9 urte jaio zela jaialdia, zein zederekin, eta zenolako balorazioa egiten duzu urte guzti hauetaz? Berez hasi izan 2014an, apurbait guk dantza talde moduen nazioarteko jaialdietan ibili zen gara dantzan, ez? Eta askotan toko bizeinako embajadore lan horrek egitea Euskal Herriko galela esan, ez? Eta holako gauzek. Eta gu moduen beste batzuk topau izen dugu zor, ez? Orduan, ideia honak irutu jakon hori honak artea. Eta hasi ginen etiketa hona, jaialde apurke konsidetan dugu hasten joan dela, apurbet, antolakuntza aldetik eta programazio aldetik, programazio zabal bat eskaintzen dugule, eta, oso pozik gabiz egindako lanagatik, naiz eta lan gogorra izen, baina, emaitza hona deko zela uste dugu. Eta kohesiorako tresna ere izan daitekelako, ez da? Estaturik gabeko nazioen artekoa. Hori da, horrek aukera moten dozku, bai, eurek gure egoera ezagutzeko, eta guk eurena, eta hizkuntza aldetik, ez? Azkenean musikak emoten dozkun hori, bai musika naiz eta igual globalagoa izen aldan, baina hizkuntzak Groenlandiar edo Inuit hizkuntza gure herrian entzutea, beti da placer bat, ez? Zuzenean olako harremanak eta transmisioak emotea. Bai, hone guzkiza, ezkerrik asko xehetasun guztia hauen gatik, horrengo arte? Zeu eri, onde bili, ezkerrik asko. Badakizue planik ez baduzu, Galdakon bertan badagoela musika biztian jaialdia, gainera eguraldi aldetik, badirudi euririk ez duela egingo, baina bero ditzela, hori ere bada lerro burua, egunetakoa, aspalditik ere datorrena, uda bereziki beroa eta lehorra izan dugulako, ondorioak ere ekarri dituelako, asteotan ere ikusi dugulako Balmasedako sute hori ez dakit, kontziente ote garen zenolako ondorioak ekarriko dituen berotasun honek ez munduan, gertatzen ari den berotasun global horrek hurrengo urteetan munduaren temperatura 2 gradu igotzerainokoa. Bai, de hecho, arrarua da, orain azaroa azikoa, Bilbotik paseatzen nun da gaztaina usaina nabaritu nuen, eta zaten nun, banoa tirantetan da gaztaina, ez da ohikoa, arrarua da. Egoera oso latza da, ez da berria, eta gu bai esan behar da, bagenekin hau gertatuko zala, hau da ondorioa. Oso berandugoaz, jadanik, eta nik uste dute erabaki batzuk hartu behar direla urgentziaz, eta gainera erabaki biek strukturalak izan beharko dira, nik uste dute, eta espertuak oso ondo esaten digute, bagoaz eszenatoki batera oso dikotomikoa temperaturaren aldetik, bero asko eta atza haundie, negua etorriko da, ez dakigu noiz, baina etorriko da, eta gainera oso bortitza izango da, eta hori ekarriko du progresio energetikoa aldi berean, noain ez dakizuek, baina nik ari naiz lo egitenia kulerotan, baina llegatuko da momentu batean kalefakzioa beharko dugu, eta kalefakzioa ez du jende guztia jartzeko aukera, orduan. Honen inguruan ikusteet hartu behar dira neurri zehatzak aldaketa energetiko hori ereduen inguruan hausnartu eta aurrera egiteko, eta aldi berean egoera honek ezin digu pobrezi energetiko hori areagotu. Nik esango nuke alde batetik ondorio ekonomiko horiek, hor daudela. Nik gero esango nuke ez dela konsienteak eta batzuk oraindik egongo dira pentsatzen, adibidez ze ondo turistentzat Bilbon, urriaren 10 eta azaroan, etorri direla
eta ondartzara jun, eta gure aposto ekonomiko bakarra turismoa denez, oso ondo, baina benetan atzean dagoena ez bakarrik ondorio ekonomikoa baizik eta gaixotasunak. Beraldi hauekin ere gaixotasunak badaude eta etorriko dira. Eta gero bateratzen bagara gure ikuspuntu androzentrikotik, munduan ez gaude gu bakarrik, badaude beste espeziak, eta ari gara biodibertsitatea suntsitzen oso modu azkarrean. Orduan, natorzu nirekin, erabakiak eta batez ere neurriak izan behar dira estrukturalak eta oso berandu goaz. Eta almazerako izatea Bizkaiko zute erraldoiena, ezten 20 urtetan esan zuten egon den zuterik handiena Urrian, Bizkaian, Enkarterrin. Hori baldin bada zozer normala, ez dakindik. Aipatu duzu osasunaren alorra, Denazete zientzialdizkariak ere horretaz ohartarazi du egunotan, beroaldiak ekarriko dituela beste gaixotasun batzuk, beste pandemia batzuk ere, ez da? Eta nola horri guztiari aurre egin, biodibertsitatearen galerarekin batera, ez? Dana dago ez erlazionatuta. Katastrofista jartzea zaila da, ez? Ez jartzea zaila da, karrikan. Dakagun eredu energetikoarekin, baizik eta nola egingo diogun aurre pandemiari dakagun osasun sistema ahularekin, porque egia da temperatura igotzen ari denean, seguru pribatuak, osasun seguru pribatuak ere igotzen ari dira, eta badakigu nortzuk dakaten seguru pribatua, eta nortzuk ez dakagun, ez? Orduan, egia da dana interkonektatuta dagoela, eta azken finean hitz egiten digun ereduaz. Eredu sozioekonomiko sanitarioaz, ez? Eta zentzunetan egia da, ez? Klima guztioi eragingo digula, aberatzei baita ere. Seguramente, eta honen inguruan jadanik batzuk hitz egiten sortzen ari direla bere komunidade espezifikoak, ez? Nahiagatuko da momentu batean uraren beharra egongo dela, uraren eskazia egongo dela, eta seguramente ura edukiko du presioa zeinek batzuk ordaindu ahalko duten eta beste batzuk ez, baina badago, hemen gaude ez, eta hartu behar ditugu neurri espezifikoiek, energiari begia, gazarekin zer egiten dugu, ni batzutan baduketzen trazioa, gazaren eztabaida bakarrikan murrizten dela Ukrainiaren gerrara, alegia, orain ez dakagu gaxa Ukrainiaren egoera dagoelako, baina ezke beste galdera badago, eta da, gaza da beharko genukena, edo beste energi batzuk bilatu behar ditugu, ez? Orduan, hortze, egia da, oso zaila dela, zenen batetik behar dituzu neurri estrukturalak, baina bestetik behar dituzula neurri koiuntural urgenteak jendea behar duelako, ez? Abenduan kaldefazioa ipine behar da, ez? Eta egia da, helburua ez dela gaxa erabiltzea, eta helburua dela energi garbiak erabiltzea, baina hori, egoten ez den bitartean, ezin dana da, etxe batzuetan kalefazio egotea, eta beste batzuetan ez. Eta honekin nik uste dut ekilibrio hori bilatu behar dola. Ni naiz nahiko pesimista ikusita ze gobernuk ditugun, ez? Begira Italia, Espainia, indikan liberratzen da pitximat, baina atzo ikusti genuen ere eztabaida kongresuan, eta fijo hor dator, Euskal Herriko EAen bedintza dakagunea jota ez dago oso prest, orduan nahiko pesimista naiz, katastrofista esan dut. Neurri estrukturalekin lotuta ez, badago aldagai bat, agian ez dena nahi beste komentatzen, hori zera eredu aldaketa beharrezkoa izango dela, bi bide daudelako ez, edo norabide berberean jarraitu eta amildegira joan, nolabait esatearren, eta bestetik eredua aldatzea, desazkundeaz hitz egitea hain zuzen. Eredu aldatu beharko da, bai. Hau da, nik uste dute hor dagoa, elementua lehenengoa da, benetan hartu behar dugula kontzientzia, gaza, petrolioa agortuko direla. Baina, hori plantatzen dugunean, baina holan da, ez da Ukrania presioa, agurtuko da, zera energia fosil bat eta agurtuko da. Orduan, horrekin lehenengo dimarren da paradigma aldaketa bat, onartu, gara dira, como dueloak edo onartu, eta orduan pasatu urrengo fase batera. Eta paradigma berri horrekin, egongo daukera, nik nahiko baikor, uste dute gu ere espezie moduan, badaukagula sormenerako gaitasun handia. Onartzen dugunean paradigma aldaketa bat egin behar dela,
hasiko gara pentsatzen bestelako estrategia eta horrela. Eta nik uste hor dagoela klabe, beti modua, baina ez da bakarrik energiarekin, dela, aukera berri horiek egin behar den eredu berri hori, ea noren alden lortzen dugun jartzea. Ea baldin bada zer gehiengoaren alde, edo eredu berri hori kokatzen bada, Zurinek esan duen moduan, berriro gutxi batzueren alde beste gehienen kalterako. Eta eszenatokia izango da, negozioa egitekare bai geratzen diren errekurtso naturalekin, ura, eguzkia, izea. Nik uste dut, baikorra naiz, eredu berri bat asmatuko dugu, eta uste dut hor dagoela ere bai borroka, eredu hori izateko justua eta guztiontzako onuragarria. Nik uste dut asmatuko degula, eta ez dugu zoik bakarkan asmatu behar, nik uste referente honak ere baditugula, hemen eurozentrikoak gara azkotan, eta uste dugu dana asmatu behar degula, baina nik uste dut Amerika Latinan ere hortze badauko adibidez orain Kolonbiako gobernu berria ez eta baterako, edo badaude ere Txile, edo bestelako herri batzuk jadanik dekresimenduaren aldeko apostuak, eta esperimentazio guneak egiten ari direnak, eta nik uste dut horra begiratzea eta hortik ekartzen diguten ikasgaiak hartzea eta gurera ekartzea izan daitekela ere beste estrategia bat. Egia da, eta nik honekin pixkat preokupatuta nago beba, badirudi energiaren inguruko eztabaida oso eztabaida teknikoa dela. Eta niretzako oso eztabaida ideologiko-politikoa da, ez justuki ereduen inguruan hitz egiten digulako. Carlos oso esan du, agortuko da eta paradigma aldaketa etorriko da. Orduan niretzako hemen borroka ideologikoa da justuki hori ez. Eta, ari digute batez ere ez, eskuinak ari digu ezaten edo ari digu botatzen mezu batzuk oso teknikoa dela. Eztabaida, eta orduan egiten duguna da, teknikoa bada, teknikariek eztabaida detzaten ez, eta ez da teknikoa. Ez da teknikoa oso klase eztabaida bat da. Genero aldagaia ere ezinbestean dago hemen. Borroka bide batez ambientalak normalean emakumeak izan dira lideratu dituztenak, orduan ere hori ikusi beharko dugu. Eta nik uste urrengo belaunaldientzako eta urrengo hamarkaderako borroka ideologikorik handiena izan da, ez bere momentuan etorri zen olatu feminista, eta nik uste orain badatorrela ere behintzat ezkerrekitik olatu ekologista, ez eta horretan egon behar geha. Ez biak batera ere ez? Biak batera nola ezin ditugu hartu borroka feminista. Espero dut, bide bat ez dola mesu bat gizon ambientalistei. Beno, hemen utziko dugu gorko sola saldia. Mila esker beste denguren izateagatik Zuriñe Rodríguez eta Carlos Renedo. Eta ordu betatik aurrera eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan. Zeharka ikutzen ditut Saturnoren eraztunak dira hain ederra da urrarrokak dira laztana bat izarrei bidali